Agur terti Antigoko pelotalekutik, egunari dagokion lehen da biziko partida astera doa, eta sakea Nafarren aldekoa izango da, De La Fuente eta Gamboaren aldekoa. Beti bezala jendea poriki gaur ere Antigoko pelotalekuan, sakea atera du De La Fuentek, Boleaz Agirre Maioa Markinarrak erantzun, Boleaz berriz ere, ezkerrez Gamboa eraman, Agirre Maioak ezker airez atzera, Gamboa eta orain Azkoitiarra, Uranga Jakoba, Uranga 17 urte. Oso goian jarriz Gamboa, frontoia ezagutzen ari da, Azkoitiarrak ere horrelako zerbait egin nahi zuen, baina ez du egiterik izan, eta momentuz bat eta huts urdin, Nafarren alde hain zuzen. Bero egiten du Antigoko pelotalekuan, atzo ere bai, eta gaur ere noski, baina jende ala ere badator egunero bezala. Sake atera De La Fuentek, airez erantzun Agirre Maioak erditik orain atzera, Gamboarentzat pelota hona zan, mote laburtxoa egin du eta larri xamar ibili da atzelarien jokua. Gamboa berriz ere, Azkoitiarrarentzat, gozatuz orain. Gamboak, Azkoitiarrak, iesean, txapagainera, De La Fuente atzera, Jakobak. Bikain, aurrekoan partidu bekaina egin zuen Gamboak, eta orain ere hasiera polita eman dio gaurko saioari. Ezkerrez Jakobak, bikain. Gamboak, aire, Bizkaitarrak, oza ekarri De La Fuentek, Zabalera Agirre Maioak, ea eramaten duen Gamboak, eta oso pelota zaila eraman du, Agirre Maioaren zat atzera, eta oza ekarri Gamboak, asko mugitzen ari dira pelota gorriak, eta batez ere Gamboa ari da jokatzen, ezkerrez Jakobak oza eraman, moztu De La Fuentek, Agirre Maioak libratu egin du, Gamboak berari, Zabalera ezkerrez Agirre Maioak, Gamboak atzera. Azkoitiarra izango da ezkerrez hartuko dana. 6 kuadro inguruan, Bolea De La Fuentek eta tanto, 2 eta huts momentu honetan. 2 eta huts partidua. Gauz politak egiten ari dira Nafarrak eta badago Gipuzkoan pilota zale bat baino gehiago, De La Fuente zein Gamboa ikustera etortzen direnak, estimatzen dituzte eta pelotaria direla aitortzen dute. De La Fuente sakea egiten, goiko txapara joan zaio Azkoitiarrari, 3 eta 1. Favorituak, beti izaten dugunez, favorituak gaur pelota zalearentzat, zalantzarik gabe urdinak dira, eta txapelaren bidean ote dabiltzan ere esaten duen bada hemen Antiguan. Beraz, dirua jokatuko balitz, gaur ere urdin izango litzeke, hemen, sake ateratzen De La Fuente. Boleaz, Bizkaitarra, Agirre Maioa. Iesian pelota De La Fuenteri, txokora Agirre Maioak, oza ekarri
De la Fuentek atzera Gamboak. Gamboaren birtuteetako bat besteak beste. Ezkerraidean. Gamboarenak esaten ari ginen, Gamboak pelota asko ekartzen duela gutxi galdu eta aukerak ematen dizkio luzimendurako bere aurrelariari, De la Fuenteri hain zuzen. 4 eta huts eta urdin. Katedra isili dago, dirurik ezpaitako momentu enten, gorrien alde. Sake ateratzen De la Fuente, ezkerre saltzen da askotiara, ozta eta pelotari gainatea Fuenteren tantoa egiteko, biparita baino arrosamar, Agirre Baioak hartu, moztu eta Gamboak beti bezala, ekarri, atzera ezker airez eta zabalera, motibolea zerki Gamboak. Bere 18 urtetan ze pelotari egina den, De la Fuente zabaletia ekarri du, askotiararentzat pelota orain, atzera aire sartuko da De la Fuente, oso ergi moztu Agirre Amaioak eta berriz ere aurrelarien artean jokua eta Jakoba izango da ezkerrez joko duena, bikain, gozatuz, erdian Gamboarentzat. Atzera Azkoitiarrak orain. Hoi zederki moztu duen De la Fuenteak. Berarentzat eta hor oso biurri bilita, pausuak ematen, atzera Agirre Amaioak. 19 urte ditu Markinako pelotariak. Txokora, oso bolita, oso bolita. Lehen da biziko hori geu ere txaloak azintzera garamatza. Oso tanto bolita, 1 eta 4. Eta pelota aldaketa dago, eta orain Agirre Amaioa eta Urangaren aukerakoa izango da. 1 eta 4. Gorria sakea egiten. Eta okerrik ez dela Gamboa errestoan edo da De la Fuente. De la Fuenteak ere boleaz sake askori egiten baitio aurre. Momentu honetan sakea egiten Agirre Amaioa. Sotamenos De la Fuenteak atzera gozatu gabe Azkoitiarrak. Ezkerrez ozta ekarri Gamboak. Azkoitiarrentza pelota gozoa. Aire zagertzeko da Gamboa. Azkoitiarra oso ondo atzera botaz 6 kuadrotik Gamboak. Pelota Agirre Amaiorentzat txokoan. De la Fuenteak harrapatu egingo du. Gozatu gabe Agirre Amaioak. Eta bikain orain Urangarentzat ezkerre sartuko da Gamboa. Eta ea zer egitea duen. Oso polita, bigarrena, bi tanto bagerri gorri, baina biak ere zein baino zein ederragoak. Gorriak 2, Agirre Amaioak eta Urangak 2, De la Fuentek eta Gamboak 4. Asko jokatzen ari dira, ez dago aize egindako tantorik, denak izardia botata, ez da zaila Antigoko pelotarekoan izardia botatzea. Saka ateratzen Agirre Amaioa, ezkerre sartuko da Gamboa, ozta libratu da. Atzera oso ondo gozatuta Jakobak, bikain erantzun ala ere Gamboak, eta 3. tantoa egiten du ezkerra irez zabalera Markinakoak, Agirre Amaioak, eta 3 eta 4 partidua. Gazteak adin gehienakoari animo esaten dio, Azkoitiarrak Markinakoari, 17 urte batek Azkoitiarrak 19 Markinakoak, eta Agirre Amaioa sakea egiten. Bote oraintxe, moztu ezkerre sartuko da Gamboa, zitalatan, atzera Agirre Amaioak eta lehen da biziko berdinketa. Bueno, 4 eta 4 momentu honetan. Agirre Amaioa sake egiten. Gamboak oso ekarri Agirre Amaioarentzat pelota, ez Azkoitiarrak atzera. Lehenko baino askoz gehiago jokatzen ari da kasu honetan Uranga. Oza pelota hori ekarri De la Fuentek, Gamboarentzat pelota 6 kuadroan eta ezkerrez. Azkoitiarrak
astinduko du pelota, atzera, gozatu zari da, eta pelota txarra. Ea zer egiten duen Agirre Maioak, boleaz, arrosa marjoan da, ozta ekarri de la Fuentek, atzera berriz Agirre Maioak, askoitiarren ditza pelota, zabaletik ozta ekarri, eta Agirre Maioak, oi, ze tanto egin duen! Bost tanto gorri, eta bostak nik uste Agirre Maioak egindakoak direla. Agirre Maio sakea egiten berriz ere. Hau da pelotaren borobila. Lauta huts, launa, eta huts ondia Urangak kasu hontan, eta bosna berriz ere berdinduta. Pelota nazioen espeziarra, baina oso goiko zabaira joan zaigo. Pelotariak edan izardiak endu partituari bi buelta eman, zer egin, zer ez egin, eseri. Hemen, tanto batetik bezala tarte txikiak izaten dira, baina epaile badakite bero ondia noiz egiten duen, eta hau lasai hartzen dute bero ondia denean, eta gaur ere alderdi urtatik oso eskuzabal jokatuko dutela aitortu digute. Epaileak momentu honetan intzausti eta jangoaz ditugu, oso modu lasaian egiten ari dira, inolako eragozpenik ez dut izan da gaurko pelota partituan. Eta hemen txe, sakea urdin, de la Fuentek egingo du, eta errestoan Agirre Maioa eta Uranga. Ez dago esaterik gaur atzelariak ekarriko duenek, edozin sartzen baita errestoan sake egin ostean. De la Fuente. Euiko, 17 urte. Pelotari handi izateko omen da. Agirre Maioak aire sartu, atzera de la Fuente, askoitiarrari. Ondo. Gamboaren pelota. Eskerparita jorio, eskubi sartuko da askoitiarra. Gauza bera gertatzen zaio honi. Erdian. Uranga, Gamboa, Mozu gozatu gabe, bat ere gozatu gabe. Hortan Agirre Maioari, zabalera honek, ekarri, larri, de la Fuentek, zabalera Agirre Maioak, motibori ez bera mozen du, gorria dominatzaile eta pelota bikaina askoitiarraren zat, ikus ezan, ez du gozatu. Nik gehiago egin beharreko pelota arekin. Ai, txapapera joan zaio Agirre Maioari, alaz guztiz, jendeak txalotu egin du, ze pelota horretatik tantua etorri baititeke. Urdinak frontisean, lehen da biziko de la Fuente, Gamboa, pentsakor Euiko pelotari gaztea, eta sakea egitera doa. Laster kasi, bat egin momentu honetan, eta Agirre Maioa sartu. Zapara joan zaio de la Fuenteri, eta zeina. Launa egon dira, bosna egon dira, eta zeina momentu honetan, eta sakea gorri izango da. Pelota aldaketa egin dute, lau pelota izaten dituzte, alde bakoitza bi aukeratu da, eta horietako bat gorriena, oraintxe bertan, Agirre Maioaren Josuren eskuetan, markinakoa, 19 urte. Botea egin, eskerparita jo, esker sartuko da Gamboa, ongi, askoitiarraren pelota, txokotik eskubi sartzen da, Gamboaren zat, eta honek osatuz, askoitiarra sotamano sartzen da, atzera de la Fuente, nik uste atzean ikusi dutela gaur zulua urdinek, eta atzen jokatzen ari dira. Oso gauza politia egin du Agirre Maioak, eskubira orain, baina hortxe zegoen Gamboa, pelota bikaina askoitiarraren zat, zer zabalera honek, eramango de la Fuentek, eraman du, jendetartetik, Agirre Maioak zabalera, moleaz
Eta tanto izan daiteke, eta tanto da. Bolea sartu da kanboa, eta utzein duela esango nuke, baina nahiko izan da pelota itzultzeko. Urdinak 8, De La Fuente kanboak, 6 Agirre Maiuak eta Urangak. Elkarrekin izketan Nafarrak, errebotearen kontra Azkoitiarra, eta ezker paritaren inguruan Josu Agirre Maiua. De La Fuente sake ateratzen. Hortxe bote egin, ezker esatuko da Azkoitiarra, eta sake nahiko zitela zan, baina aldaz guztiz eramateko nik uste. Berdintzea kosta egiten zaie gorriei, eta gero ia beti aurretik jartzen dira urdinak. Atsedena da hartu, arnasa ere bai, eta sake ateratzen De La Fuente. Motz erdiran, Azkoitiarrak ekarri eta ondo erantzun. Gamboak atzera, Jakobak erantzuten, Eskubitz erdian, Gamboaren zat, Urangak, Gamboak pelota hori ezker paritan joko dio, eta ezkerze Azkoitiarrak, Gamboa, Azkoitiarren ez berriz ere pelota, gezizan martzartu da, ezkerrez orain erdian, baina oso atzera, Osparo zerdi zeitik ederki erantzun Gamboak, Azkoitiarrak Larritxamar ezkerrez, De La Fuentek atzera, ezker paleta jo, Azkoitiarrak, Arbitzukoaren zatoran pelota, Azkoitiarrak, Txokotik eta ezkerrez, De La Fuentek eta Azkoitiarrak errezegi galtzen ditu pelota batzuk. Horrelako zerbait gertatu zitzaion aurreko partidan ere, eta Agirre Maiuak lasai jokatzeko esaten dio, ez estutzeko bere burua, ea aholkua betetzen duen. De La Fuente, sake egitera. Epaileak etxo egiteko, eta ikusten zen, orain bai. Lastergazi, botea egin, ezkerrari dio, bote boliaz Agirre Maiuak, De La Fuente gatzera, lanak izango ditu Azkoitiarrak eramaten, ondo bildutu pelota hori, Gamboaren zat oso goitik, bolia sartuko da Azkoitiarra, atzera ez barkatu, moztu egin du De La Fuentek, erantzun Agirre Maiuak, ezkerrez, pelota lasaituz Azkoitiarra, indartzu Gamboa, Azkoitiarrak ekarri, oso ormani kontrako esan hori, zapagainan botatu De La Fuentek, baina zabalera joan zaio erantzuna Agirre Maiuari. 10 eta 6 momentu honetan. Gogoan izan dezagun, launa egon direla, 5, 6 eta 10 eta 6. Beraz, partida orain urdin jarri da. Favoritoa dira. Eta hori ezin ukatuko dugu, pareja handia egiten dute. Gehiago esango nuke, promesen mailan aurtengo pareja onenetako bat dela, urdina. De La Fuentek mozu txapagainean, eta Gamboaren zat, atzea, ea zer egiten duen Azkoitiarrak. Goliaz ondo zen ditzen da. Ezkerra irea sartu da Agirre Maiua, txokora Gamboak, osa eraman Agirre Maiuak, molea moztu De La Fuentek, eta Agirre Maiuak berriz eratzea. Gamboa ezker sartuko da, eta Azkoitiarren zat, eskubian zabalera bota du, baina De La Fuentek aixe erantzun dio. Eta Azkoitiarrari gora joan zaio, 11 eta 6. Pelotaren logika. Tanto egiten kosta eta aize galdu, markagailuan arerioa aurretik. Hori gertatzen ari da gaur. Eta urdinak poliki,
bideo honetik doaz. Tako bat edo zerbait kendu du, espaletrapo bat kendu de la Fuentek, eta sake ateratzeko prest. Eugikoa, hortxe. Atera, ezker pareta jo, askoitiarrak, gora, amabi. Seitik amabira joan dira urdinak, eta itxusi jarri zaie partida, Agirre Amaioari eta Uranga askoitiarrari. Agirre Amaioak animatzea egiten du, lasai jokatzeko aholkatu ere bai, baina hitzak ederrak jokua zail. De la Fuente sakia ateratzea, 12-6, ea zer egiten duen Naparrak. Oso sake zitala, eta ekarri ala ere askoitiarrak, badu meritua. Txokoan De la Fuentek, eta oraingoan huts egin duena Agirre Amaioa izan da. Biparitak ezkerrez botana izan ditu txoko samarrean zegoen da De la Fuente, baina azkar baina txapatera jontzaio pelota. 13-6. Ondo begiratuta partidua apurtuta dago momentu enten. Partidua apurtuta dago, baina ez ezagun erabat itxaropena galdu. Sake ateratzen De la Fuente, Agirre Amaioa sartu boleaz, Gamboaren atzea, honek iabetik osatzen du pelota. Eta askoitiarrari zabalera joan zaio 14-6. 14-6 eta partidua oso aldazkora jarri zaie gorriei. Aurrean Agirre Amaioa, Jakoba Uranga askoitiarra atzean, sake ateratzen De la Fuente, atera du, ezkerrez hartuko da askoitiarra, eta beldurrez bezalak besokakoan ekarri errestoa, atzera De la Fuentek, eskukakoan berriz ere Urangak, atzera De la Fuentek, ezkerrez askoitiarrak, pelota gozoa Gamboaren zat, serio ari da jokatzen Gamboa, beti hoi duelez, eta momentu honetan 6 eta 15. 6 eta 15 urdin. Diruaren pronostikoa bete egingo zan, dirurik egon izan balitz, arna sartzen ari da sakon De la Fuente, eta sakea egiteko prest. Hortxe duzue, bote egin, Osamar ezkerraide sartzen da Agirre Amaioa, moztu De la Fuente, Agirre Amaioak ezkerrez, Gamboaren zapelota bikaina, Uranga izango da erantzuten, bikain ezkerrez orain, zabaletik Gamboa, bere buru saldu du, Agirre Amaioak atzera, ea zer egiten duen, eta, bueno, aspaldian ez, eta tanto bat, motibolez erantzuna izan dio Gamboak, bere buruari kontuak eskatu dizkio Gamboak, baina netzan pelota erreza, ez da guztiak eramaterik, 7 eta 15, aspalditxoan ez eta sakea gorriek izango dute une batetik bestera. Hementxe dauzkagu pelotariak, eserita batzuk, zutik De la Fuente, izketan ari dira elkarrekin, ez dut uste garaipenak iesaingo dienik eta ez da gutxiago ere, baina onda beti eta egokia elkarrekin hitz egitea eta iritzia trukatzea. Bueno, gorriak eserita, ura eraten momentutan Agirre Amaioa, oso pentsakor askoitiarra Uranga, ze txukun samarrasita gero, poliki beldurtzen joan baita frontoian. Frontoia honek neurri berezia ditu, eta eskua ongi astintzeko konfiantzaz jokatu behar duzu. Eta ez da hori erakusten ari gaur Jakoba. Pelota aldaketa dago, Jakobak aukera egin du.
Eta une batetik bestera partidua hasiko zaigu. Hasi ez berrasiko zaigu. Berriro bidea jarriko zaigu. Pelota Ganboaren eskuetan. Eta honek Agirre Mailuari Josuri ematen dio. Josu zengo da, sake ateratzen. 7 eta 15. 7 eta 15. Agirre Mailuak, ezker barita jo, ezker sartuko da Ganboa. Eskubiz Azkoitiarra, Uranga. Atzera de la Fuentek. Azkoitiarra nitza berriz ere. Bildurtu. Esua bildu intzaio Azkoitiarrari. Aurrelarien joku egiten ari dira momentu honetan. Moblea hobetu izan da Azkoitiarrak. Ganboak atzera, de la Fuentek Zabalera. Airez Markinarrak. Berriz ere bai, ezkerrez Ganboa. Oso Zabalera Agirre Mailuak eta oso tanto polita. Frontoia ezagutzen du, inor gutxi bezala ezagutzen du, ze dagoeneko gutxienez 2 tanto egin ditu eta 3. bat ere egina izan du, 2 arerioak aurrean zituela ezker Airez Zabalera botata. Eta pelota hartzeko modurik gabe utzi ditu. Jendeak asko estimatzen du tanto mota hau, 8 eta 15. Salke egiten Agirre Mailua. Josu, lasterka. Antiguan aizea arrotu zaigu. Eta lainoak ere ikusten ditugu. Egun osoan gutxi eta orain asko. Gozatu gabe Agirre Mailuak. Tanto izan daiteke, tanto da. De la Fuentek moztu duen hori oso zaildu zaio eta bihurritu Jakoba Urangari. 16 eta 8. Aizea arrotu eta ez dut uste atzokoaren antzeko zaparra izango dugunik, baina edo zer gerta daiteke eguraldi nahasi samarra da bilelako. Sakea ateratzen, ateratzeko prest. De la Fuente, badoa, sake atera, ezker sartuko da Azkoitiarra, ondo erantzun dio. Baina beldurrez pixka bat, Ezker paletakoitik, ezker paletakoitik, 9 eta 16. Sake ateratzen momentu honetan Agirre Mailuak. Aire de la Fuentek, ezker Agirre Mailuak. Erdian pelota gozoa Ganboaren zat, ezker paleta ez, eskubi sartuko da Azkoitiarra, baina txapapera joakiko. Bera etorri zaigu, tamarez, 17 eta 9 momentu honetan. Bera etorri zaigu, Uranga. Arnaz estuka dago, egiten ari dan jokoarekin. Ezin zien itzirik, de la Fuente sake ateratzen. Aire sartuko da, Agirre Mailuak, gozatuz gainera pelota, ezkerrez Ganboa, eta Azkoitiarraren zat. Ezker paleta jo, ezkerrez sartuko da Arbizukoa, Azkoitiarrak ezkerrez, zapa gainera dikoa, eta de la Fuentek gora botadu 10 eta 17. 10 eta 17. Amar eta 17. 10 eta 17. Agirre Mailuak sake ateratzen. Aire erantzun de la Fuentek. Urangak de la Fuentek. Ezkerrez Azkoitiarrak. De la Fuentek moztu. Zabalera ezkerrez Agirre Mailuak. Azkoitiarren itza pelota txarra da. Ezkerrez ondo. Ganboari motz geratu zaio. Agirre Mailuak izango da. Luzatu egin nahi zuen, ez du lortu, eta ezkerrez hartuko da orain.
Markinako pelotaria. Josu, Gamboa momentu honetan, Azkoitiarren pelota bikaina, eta gozatu egiten du, ezker sartuko da Arbizukoa, eta Agirre Amaioak txokoan egindako tantoa 11 eta 17. Orain artekoa laburtu behar izan da, tanto politak egin dituzte gorriak, baina jarraipena segizio falta izan zaie arerioak inguruan izateko. Eta momentu batez, zeina egonda gero, erabat aurreatu zaizki urdinak, De La Fuente eta Gamboa, eta ordabiltza ezinean, eta asko arriskatuz. Zakea egiten momentu enten Agirre Amaioa, Josu. Bolea. Zotamaro sartu da De La Fuente, Azkoitiarrak erantzun, Gamboa, Urangak, erdi-erdian, Gamboa, Larri Xamar, Azkoitiarra sartu bai, pelota zaila ekarri du, Gamboaren zat, honek atzera eazar egiten duen, ezker sartuko da Jakoba, ondo ekarri, oso gertin, De La Fuentek moztu egiten du, Agirre Amaioak ere bai, eta bi gorriak aurren eman ditu, orain atzera bota beharko luke, De La Fuentek eramango du, bai, eta txapa bera botatzen du, asmoa polita zan, Agirre Amaioarena, baina zabalera joan zaio, arerioak erabat jokuz kanpo utzita gero. 18 eta 11. Pronostiko betetzen. Hementxe berdeak, hementxe urdinak, eta errebotea da berdea. Seguru asko partidu serioen egiten gaur ere Gamboari da. Gutxi galtzen du motio honek. Eta asko eraman, heldutasun handia dauka bere 18 urte horietan. Arbizukoa da, eta oberena elkartean dabil pelotan. De La Fuente, sake ateratzen. Patxada osoan. Lasterka, bote, eta ezker sartuko da Uranga. Ekarri. Zapapera De La Fuenteri, eta 12 eta 18. Zer egiten duen presio gehiegirik gabe jokatzeak. Partido irabazi daukagu, esaten izaio segurazko bere buruari De La Fuente, baina jokatu egin behar da. 12 eta 18, Agirre Amaioa jokatzen. Ezker sartuko da Gamboa. Eta oso larri baina ekarri egin du. Atzera berriz ere Agirre Amaioak. Ezkerrez Gamboak. Urangaren zat. Ezker palita jo, pelota gozoa Gamboaren zat. Txapa gainean. Atzera Agirre Amaioak. Gamboak, eskubiz, gozatuz. Azkoitiarra pelota erra. Iesean orain ere. Pelota bikaina Agirre Amaioaren zat. Zabaletik. De La Fuente ekarri. Atzera bota nahi zuen Agirre Amaioak, baina airen hartu du De La Fuentek, eta orain behar izango da dominatzaki. Zabalera, Agirre Amaioak, bihurrian pelota ekarri. Ezkerrez, Azkoitiarrak. Moztu De La Fuentek. Berriz ere Urangak ekarri. Txokoan utzi, eta ezkerrez hartu da Agirre Amaioa, Xapara joan zaio, eta 19 eta 12. 19 eta 12. Urrengo partidako pelotariak hementxe dauzkagu, Altuzarra eta Lerena Errioxarrak, eta Zezeaga eta Unai Astiz gaur gorri izango direnak. Atseena eskatu dute berriz ere pelotariek. Izketan ari dira urdinak, kontu txikiak alkarri esanez, nola jokatu behar den, baina partida ondo bidean egoki bideratuta daukate. Gorriak ere elkarren artean solasean ari zaizkigu. Uda eran, izardiak endu. Gertutik ikusten ditugu pelotariak, horixe da Antigoko pelotaleku txikiaren abantailetako bat.
oso eskura jartzen zaizkigula. Jendea hemen txantxan dabil, gorrien aldeko dirua kantatuz, gaur eta zuhurtziaz jokatuz zail da gorrien alde jokatzea. 19 eta 12 baitako markagailua momentu honetan. Pelotara hartu du De La Fuentek eta aurrera egiteko asmotan dabil. Aurrera egiteko asmotan dabil. Lastergazi, bote, Agirre Maioak Moria zerantzun, De La Fuentek, ezkerrez sartuko da Azkoitiarra, ondo ekarritu bulta hori, atzera Gamboak, ezkerrez erdian utzi Agirre Maioak, De La Fuente, Uranga, De La Fuente, eta zabalean Agirre Maioak, bolea, baina txapapera, hogei eta amabi, presioz. Azkar jokatu beharraren frutu eta ondorio da, era horretan tantoa galtzea. Hemen ditugu. Sake ateratzailea eta prinsipioz erresto egin beharko lukeena, De La Fuente eta Uranga. De La Fuente errebote berdearen kontra ezarrita. Eta sakea egitera doa, une bote di bestera. Hortxe, lasterka, urdina ateratzen, De La Fuente, ezkerrez hartuko da Azkoitiarra, larri xamar baino ekarri, atzera kasu honetan Gamboak, eta utz egiten du Urangak, 21 eta 12. Partidu asko hori da, hasiera politarekin eta gero bertan behera era batez, baina etortzeko. Eta gaur ere horrelako zerbait pasa zaigu. Urdinen nagusitasuna begien biztakoa da, nabarmena, azken sakea De La Fuentearen zak. Sakeatera, bolea Agirre Maioak, atzera De La Fuentek, pelota bizi xamarra, aldatu egin duten oski iruditzen zait, Urangak ekarri, zabalera eta tanto, zabalera De La Fuentek, 22 eta 12. Gauzak berdintzu hasi dituzte, zeina egon baitira, baina gero 15 eta 6 jarri da partida, eta horretatxe joan zaie gorriei gaur. Lengo astean ere hemen genituen astiz eta zezeaka, ezaguna dituzuen, interna bat dituzkoa bestea, apa, pelotera beste carrera hemos aprendido aquí muchos, todos en el segundo, pero las cuestiones que padecen de Barcelona no contamos. Y esta vez sí, por Óscar Lorena, de la categoría y Jorge Altuzarra, de Ferrer, del tema. Oficiales del partido, jueces como el portero, Jaguars y Chelsea y Yankees. Buenas tardes. Manez, kromen da. Kromen dala. Kromen sartzen baldin mazera markazilea markaioa. Kromen sartzen baldin mazera markaioa da gozutenen. Krom. Vale.
Arratsaldeon berriro Antigotik, bigarren partidaren atarian, Lerena momentu honetan Oskararen sakea egiten, ezkerri sartuko dena Josu Zezaga Bergarakoa, Ezkaraiko Altuzarra atzean, ezkerrez ozta ekarri Bergarakoak Lerenak atzera, partidu polita dau. Partidu polita dau, bikain moztu, Lerenak ezkerrez Unai Astizek atzera. Altuzarrak, Unai atzera, gerria sartuta, Altuzarraren txat, 6 kuadroa. Zezeagaren txat, asko gogatzen ari da, azken bola honetan Bergarakoa. Ezker pareta, jo eta berriz ere bereza pelota hori. Altuzarrak atzetik ekarri beharko du, ondo ekarri du, pelota zailezan, ezkerra irian Unai Astiz, Zabaletik Lerena, atzera Zezeagak, Altuzarra botibolean, eta indarzu oso apain, dotore, moztu Unai, oso arro Lerenak atzera, ezker paleta jo, eta Zezeagak ondo ekarri. Pelota gozua Altuzarraren txat. 6 kuadro ingura, ez bostean, sartu egin zaio, eta ondo ekarri Zezeagak, Altuzarrak 6 kuadroan nurain bai, Larri Samar, Unairen txat, Unai Astizek atzera, Eskubiz Altuzarrak, Zezeagak, Boleaz Lerenak, Zezeagak patxara hondiz gerriebiken sartuta, pelota libratu, Altuzarrak osatu gabe, Astizek atzera, motz geratu zaio pelota hori Erriozarrari, Zezeagak atzera, ezker atzeko parita jo, eskua luzatu, eta oso ederki eramatu, Zezeagak huts egindako lehen tantua izan da Erriozarrentzat. Bat eta huts. Urdinek egingo dute sakea, esan dizugun bezala Oskar Lerena Najerakoa da Naiarakoa 20 urte, Altuzarra Ezkaraikoa 21. Naiarakoa ateratzen, ezkerrez hartuko da Bergarakoa, oso apain erantzun, atzera Altuzarrak, errebotetik eskubikakoan Josu Zezeagak, oso dejada polita Lerenak, eta bi eta huts. Lerenak. Otzotzean begiratuta, partidua nahiko berdindua dago, edo berdina dago, hemen indarrez da. Unaik errestoan, oso joku polita egindu Lerenak. Txokoan, baina txapara joan zaio, bat eta bi Lerenak frontoia goiti bera, beti gora bereza zuen, baina pelotak ies egin dio, eta txapara joan. Unai sake ateratzen. Bat eta bi. Lerenak txapapera, bina. Bina. Bina, dio. Unai Astizak ateratzen. Ezkerre parita jo, ezkerre sartzen da, baina gora joten zaio, oso gora, eta 3 gorri, 2 urdin. Aurreneko tantoetan, 8 doa partida. Sake ateratu Unaik, Boleaz erantzun Lerenak, Zezeagak, Altuzarrak ezker pareta jo, eskubi sartuko da Bergarakoa, iesean honi ere pelota, Altuzarrak atzera, ea zer egiten duen Josuk, eskerrez, ondo. Bikain, gozatu zen dira, Altuzarrak atzera, eskubiz Josuk, Bolean Lerenak. Unekin erantzun, moztu Lerenak. Bolean moztu, eta hain ederki gainera 3 urdin eta 3 gorri, 3. 3 momentu honetan. Hau Lerena duzue, esan bezala
nahiarakoa, bera sake ateratzen, motz, ezker sartuko da Zezeaga, ekarri, zabalera oso ederki Lerenak, bueltan ekarri ala ere Unaik, zabalera Lerenak, eta Unaik oso dejada polita egin dio bertan, eta lehen da biziko txallo berosamarrak. Lau eta hiru momentu honetan. Ahí está el tanto, ahí está. Errioxarrak aurretik. Ez barkatu, gorriak aurretik. Errioxarrak atzetik. Sake ateratzen Unai, ezkerri sartzen da, sartu da Atuzarra, moztu Unaik, pelota gozoa Atuzarrantzat, baina gozatuz Zezeagak orain. Gauza bera egiten du Atuzarrak. Oso gora Josu Zezeagari eta berdin du egin zaigu berriz ere markagailua. Sakeak urdin, errestuak gorri kolorea une honetan. Lerena sake egiten, urdin Lerena Zezeaga ezkerrez garri xamar honek ekarri. Atzera Lerenak, ezkerrez Zezeaga, Lerena, moztu Unaia Azizek, atzera Lerenak, gozatu Zezeagak, palanka handiarekin Altuzarra, Zezeagak atzera, ezker paleta ezkerrez oso derki erantzun, bikain, Errioxarra, Zezeaga, atzera Altuzarrak, nik uste konfiantza hartzen ari dela Altuzarra. Gero eta nabarmenako, eta gero eta gehiago gozatzen du pelota, eta ausartago jo ere bai, ezkerrez bikain Zezeaga. Sartu egin zaio, ezkaraikoari. Atzera, aire berak, atzera esaten genuen, Unai jotako pelotari. Zabalera Lerenak ezkerrez, pelota gozoa orain Zezeagarentzat, bolean sartuko da Atuzarra, atzera Unai Azizek, eta horixe bera egina izan du Altuzarrak. Ezkerparita jo, Zezeagak oso bikain zigortu du pelota hori, ondo erantzun, Atuzarrak boreaz orain, eta moztuz Lerenak, atzera Zezeagak, bikain oztutakoa, oso bikain Lerenak hemen zabaletik, dejada momentutan Unaik, atzera Lerenak, eta bost gorri Astiz eta Zezeagak bost, urdinak lau, Lerena eta Atuzarrak. Ultzaman bizi den pelotari esake egiten, Unai Astiz, zabalera egin du, eta motiborez bikain eta garbi Atuzarrak erantzun. Biparetak Astizek, Lerenak aize harrapatu duela pelota hori, zabalera ies egiten dio Zezeagak, eta ekartzerik ez kaso hontan Atuzarrak. 6 gorri, Astiz eta Zezeaga, eta lau tantos momentu hontan Errioxakoak. Astiz sakea, boleaz Lerenak, Astizek ezkerra eta zabalera moztu, eraman Lerenak dejadatxo bat, Astizek oza Atuzarrak harrapatu eta atzera, txondia egin du kasu hontan Lerenak, eta 7 eta 4. Asko saiatzen dira, baina aldian behin aize galtzen tantoa. Unai sake ateratzen. Ezkerrez oso gaizki sartu da, Lerena 8 eta 4. Zortzi eta 4. Unai sake egiten. Ezker paleta jo, ezker sartuko da Atuzarra, gozatuz,
zezeagarentzat. Venga, seguimos. Bikain, ezkerrez joku polita ginez, ezker parita Atuzarrarenak, atzera zezeagak, dominatzen ari da zezeaga nabarren pelota honekin. Bizkarrak erakusten dizkio behin eta berriz Altuzarrari. Zabalean oso ederki moztu zezeagak, eta bederatzi eta lau. Bederatzi eta lau. Gorri beti. Gorri beti. Eki eta bi eta bat aurreratu direla Errioxakoak, baina gero beti atzeti dagiz. Sake ateratzen Unai, ezkerrez Altuzarra, bikain gozatuz Bergarakoa, zezeaga, Altuzarrak ere bai indarsu pelota hau, ezkerrez Josu, Altuzarraren txat, Jorge gozatu egin du horrein kontan ere, ezkerrez zezeaga, atzilarien joku edan, zezeagaren pelota, ezker paleta jotzen dio, Altuzarrak eskubiz atzera, ezkerrez hartuko da Josu, Larri Samarrekarri, lehen aritza pelota ona, honek atzera, eta errebotetik oso bikain, eskubituen, atzera berriz ere lehenak, bikain berriz ere beretzat pelota eta atzea, eta zezeak agozta, ozta baina ekarri, dejada lehenak, errez harrapatu du Unaik, bolea bikaina Atuzarrak, erdian jo eta eskubiz zezeagak gozatuz, motz geratu zaio Altuzarrari, eramanen la ere, ezkerrez Astiz, eta txapa bera Altuzarrari. 10 Gorri, Unai, Astiz eta Josu zezeaga, 4 Urdin, Lerena eta Altuzarra. Unai, hauek ez daukete etenik, zinpizanpa bat ere geratu gabe jokatzen ari dira. Sake atera, ezkerre sartzen da Lerena, atzera Unai Astizek, ekarri Altuzarrak, botibolean sartzen dut ondo erantzun berriz ere honek, atzera Astizek, ja, errebotea jo eta gerriz pelota ondo eraman Altuzarrak, zabalera Astizek, erantzun Leherenak zabaletik Altuzarrak ezker pareta joko du eta zezeakak ezkerrez, txokotik larri ekarri du Altuzarrak eta Bergarako horretzak gozatuz erdian uzten du honek, gehiagik gozatu gabe Altuzarrak, eskubizu Unaik, ezkerrez hartuko da Altuzarrak orain bai, eta ezkerrez erantzun beharko dio Josu zezeaka bikain. Altuzarra zabaletik ezker pareta jotzera pelota. Zezeagak, txabagainan Astizek, leherenak hartu botet txarra indu, eta errezeroa daukat pelota ezotedan puskatu. Errezeroa daukat pelota ezotedan puskatu. 5 eta 10. Oso soinu berezia atera du, eta botea ere txarra egin du eta gertaliteke puskatzea. Atzeden hartzen ari dira Antigoko pelotalekuan pelotariak, baina une batetik bestera azkar jokatzen ari dira gainera, eta 5 Urdin, Errioxarrak 5, Nafarrak eta Gipuzkoarrak 10 sak egiten Lerena, Oskar, motz, eskubiz ondo sartu, ala ere Astiz, ezkerreidean Lerenak, atzera Astizek, Altuzarrak, ez zekien ikusten zer egin Lerenak, atzera zezeagak, eskubilduan ondo erantzun Altuzarrak, txoko-txokan oso dejada polita Astizek, erantzun Lerenak, atzera Astizek,
Zezeagak osta, pelotak oso saldua, baina tanto izan da ere. Saldua oso joku xelebrea egin baitu, leherenak. Honi ere, seguru asko, gauza asko pasa ezazkigu une batez, burutik zer egin, nola, indarrik gabe, eta gauza xelebre bat egin, eta txoko aldetik lortu du bere 6. tantoa. 6 eta 10. Ea partida pixka berotzen zaigu. Sake atera, ezkerrez Zezeaga. Goiko txapa jotzeko zorian. Atzera Zezeagak, Altuzarrak ezkerrez. Zezeagak, indarsu sasoian. Ondo erantzun, motibolean Altuzarrak, eta gaizki utzi gainera. Osta eraman, Astizek, leherenak. Zezeagak. Ezkerrez indarsu Altuzarrak. Atzeko kuadroetan, Zezeagak. Altuzarrak berrize motibolean, eta gozatuz. Iges egiten dio Astizi, lehenenak erantzun ala ere, ezkerrez Astiz, Altuzarra ezkerrez eta ezkerredi sartuko da Zezeaga, bolea lehenenarentzat, txokoaldian utzi du pelota Astizek, Altuzarrak erantzun, Zezeagak atzera, Altuzarra ere ez dago amore emateko, atzera Zezeagak, eskua zabalduz, Altuzarrak, moztu egiten du Zezeagak, atzera Altuzarra. Altuzarra partiduna sartu da, aldian behin gauz arraro egiten ditu, baina jokatzen ari da, eta asko lehen da biziko partida izateko frontoi pilotaleku berezi honetan. Atzera, Errioxarrak, bikain bergarakoak, ezkerrez Errioxarrak, asko jokatzen ari dira tanto honetan. Atzera Unaik, ezkerrez sartuko da, Altuzarra. Oso dugu, ze gauza polita egin duen momentu honetan, 11 eta 6 Astizek. Gutxiena espero zuenean, erabat saldurik utzi ditu bere arerioak txapagainean, bate indarrik gabe, eta polita. 11 gorri, sake ateratzen Unai, leherenak erantzun, berriz ere moztu txapagainean, leherenak, osta ekarri Zezeagak, atzera leherenak, eta tanto lortu du. 7 eta 11 momentu honetan. Urdinen sakea. Ea ba, besterik ezean, markagailuan, berotzen zaigun partidua. Bi Errioxarrak elkarrekin izketan, eta lehenena badoa, motila handia dira biak. Ezker pareta jo, Zezeagak, osta, Zabalera etorri. Zabalera ekarri, eta 8 eta 11. Hemetxe, lehenena sakea egiten berriz ere. Motz, xamar, ezker sartzen da eta ondo erantzun Zezeagak, Altuzarraren itzat atzera gozatuz honek, gozatuz. Ederki bergarakoak, Altuzarraren itzat pelota gozoa. Bikain atzera berriz ere, zer egiten duen Josuk, oso lurrean eseri eta ederki, bibaretak lehenak baina behiegi gurutzatu gabe, oso joku bizia egiten ari dira lau pelotariak, Josurentzat pelota, atzera honek, ezkerre sartuko da Altuzarra, deja da Unaik, osta ekarri leherenak, aurrean, kasu honetan Altuzarra, Zabalean ez txokoan botatzen dio Unaik, eraman eta tanto, beratzi eta 11, gogoti saiatu dira, urdinak gogoti saiatu dira. Tanto gogorra dira hauek, eta gogoti saiatu dira. Bueno, bi tantora hurbildu dira. Pensa, beratzi eta lau egon direla, 10 ere bai,
Eta orain, sakea Lerena ateratzen, oza ekarri Josuk, txapagaian utzi Lerenak, Vamos arriba. atzera Unairentzat, eskerrez Altuzarrak ondo, Zezeaga eskubiz, Altuzarrak palankarekin, arro, eskubiz bergarakoa, zabalera botatzen du, Altuzarrak, tantoanek asko balio du. Pixka bat gure lapiko txikia berotzeko. Ai, baina ona izan da, Zezeaga, Altuzarra, bi atzelariak. Bikaina ez da pelota, eta tanto, 10 eta 11. 10 eta 11. Eta partidua berdindu egin zaigu. Jokuan gutxienez, egia da boladaka doala, eta zeneko bolada hau gutxienez urdin da. Lerena eta Altuzarrarena. Lerena sakea egiten. A ber, epaiak legortzeko, nik uste frontilla legortzeko eskatu dute, ez dakit epaiek, legortzeko eskatu dutera uste, Josu Zezeaga gordako zerbait adirazi du, eta epaileak ez dakit, ez du mopa erratza pasa beharrik izango, ez da lehortu beharrik ere. 10 eta 11. Benga botilak, berotu pixka bat. Otzik ez du egiten baina Antigoko peloterekoa. Lerena, sakea egiten. Astiz boleaz. Bipar eta Lerenak, arrabatu alare astizek. Altuzarrak. Pelota gozoa Josurentzat. Altuzarrak. Josu. Arrotuz. Ezker baretuz Altuzarra, baina gora joango zaio. Gora joango zaio 12 eta 10. 12 eta 10. Atsedena eta atsedena. Tanto ikusgarririk gabeko partida doa, baina gogortasun puntia bat badu berekin. Pelotariak hementxe dauzkagu, Altuzarra, gorria dauzkagu Altuzarra, ez urdinetan, erdialdera dagoena, altxa da Lerena, Altuzarra edaten, burumakur momentu honetan Zezeaga, astiz, zai, bere lagunak noiz buelta hartuko duen, eta berriz ere sakea berak aterako du. 12 eta 10 bigarren partida, gogoan izan aurreko partida Josu Agirremailua eta Uranga jogatutakoa De La Fuente eta Gamboarekin 22 eta 12 geratu dira, bikain kasu honetan Altuzarra eta txapara biali du Unai Astizek. 11 eta 12. Ikuskizun da partidua. Edo zer gerta daiteke. Pelota kontuekin ari dira Lerena sake ateratzen, ados daude guztia dirudinez, materialearekin, ezker barita jo, ezker sartuko da Zezeaga, eskubiz eta rutuz Altuzarra, atzera Josu, bikain Altuzarra, bikain ari da, ezkerrez Zezeaga ere bai, Altuzarra ere bai, oso partidu txukuna egiten ari da Altuzarra atzeko kuadro egiten. Nere iritzia balean. Atzera berriz ere, ezker sartuko da Zezeaga, ondo erantzun. Pelota zaila zen, merituzko joku izan da. Altuzarrak atzera, berari da dominazio momentu enten, naiz eta pelota bikaina jo duen Zezeagak. Zezeagaren zat berriz ere, moztu egiten du. Lerena Larrizamar ezkerrarekin, Astizek atzera, erdi-erdian, Altuzarrak, Josuk oso zabalera, eta aspaldian ez, eta
berdindua, gure partidua. Amabi gorri, amabi urdin, eta urdinen sakea. Lerena Zabalera ateratzen, Josu Kerez eramango du pelota, eta eskubilduan Zabalera Lerenak Altuzarraren zat. Atzera honek, osatzen ari da, lepila handiago. Atzera berriz ere, Zezeagak, indartsuak oraindik ere. Botibolean, bikain eta garbi. Ezkerrez Unai, ezkerrez Zabalera Lerenak, ozta ekarri Unaik. Ai, bat bere gozatu gabe Lerenak, eraman Unaik, eazer egiten du Lerena Zabalera, berari botatzen dio Unaik, eta Lerenak oso bihurrian kanpora botatzen du. 13 gorri, 12 urdin. Astizek eta Zezeagak 12, Lerena eta Altuzarrak 13. Sake ateratzen. Unai eskubira ondo erantzun Altuzarrak, atzera Zezeagak, gogotik garrotuz Altuzarrak, ezkerrez estiro politarek hemen Zabalera dator Zezeagan pelota hori, Lerenak atzera, Zabalera dator Josuren pelota hori, bikain moztutx, oso ederki moztutakoa zuen Altuzarrak, baina txapara joan zaio. 14 eta 12 partida beti ere gorrien alde, Unai eta Zezeagaren alde. Antigoko pelota lekutik ari gara bertako txapelketari dagokion partida ematen, 71. txapelketa. Tanto berrioa jokatzen, atzera Astizek, bolea zerantzun Altuzarrak, atzera berriz ere Zezeagak, moztu egiten du Astizek, Lerenak ondo erantzun, Zezeagaren pelota gozoa, Zabalera zer egiten duen, libre esaten dio Lerenak Altuzarrari, da erantzun Zabalera Astizek, Lerenak atzera, eta txokora, pelota gozoa Altuzarraren zatega. Gozatzen duen, bai bikain gozatu, atzete bikain ara ere. Zezeagak txapagainan utzi Lerenak eta tanto. 13 eta 14. Lerenak txulo bakarra ez dut esango, baina txulo polita zeuken eskubian, eta hortxe lortu du bere 13. tantoa. Markagailuan berdin doa. Leia. Sake ateratzen Lerena. Motz. Ezkerri sartuko da Zezeaga. Zabalera Lerenak, arrazorik gabe Astizek, Altuzarrak moztu erdian utzen du Astizentzat, Astizek txapagainean utzi brota, Lerenak erantzun, berriz ere txapagainean Astizek, Zabalera horrengoan, eta kanpora jontzaio, beraz 14 eta sakea egiten urdinak izango dira, Errioxarrak. Lerena eta Altuzarra, pelota aldaketa berriz ere, eta ia denik gabe, horraxe egin behar litzeke gure ustez beti, aurrera doa partida. Ezker paleta jo eta Zezeagak ezkerrez erantzun, Altuzarraren txat, eta gozatu zonak erdian utzi badu ere, bikain Josu ere ezker paleta jota, ezkerrez sartuko da, Altuzarra, erdian Zezeagaren txat. Indarzu, estilo bolita duen. Motibolean ederki Altuzarrak, Zabalera Lerenak eta tanto 15 urdin 14 gorri. Bueno. Markagailuan gutxienez berotasuna eskatzen genuen, eta heldu da berotasuna. Lerena sake ateratzen, eta ia etenik gabe, hortxe doa. Ezker pareta jo, ezker sartuko da Zezeaga, eta bikain orain Altuzarraren txat, atzea. Errebotean jo, ezkerrez ederki erantzun Zezeagak. Lerenak Zabalera, indarzu, eta ozta ekarri, Astizek atzera Lerenak, ezkerrez erantzun, Astizek nahaztu egin dira, gure bai pixka moteldu, ezkerrez Astiz, Altuzarrak gozatu gabe, errez ekarri Zezeagak, atzera
Errebotetik oso ederki ekarri du. Oso ederki ekarri du Astizek. Aurrean orain. Eta berriz ere atzelariaren lana egiten Astiz. Eramango du, ez du eramango. Ez du eramango. Amasei eta 14. Azken zati honetan, gorriak lekuz aldaturik ibili dira, aurrelari atzean eta atzelari aurrean. Bi pelota zaili egokitu zaio eramatea, batean asmatu du Astizek, bigarrena ez ordea, eta Errioxarrak 16 eta 14 aurretik, Lerena sakea egiten. Antigotik ari gara. Egunari dagokion kontakizuna egiten, oso sake zitala, baina ona izan da. Dejadatxo bat Lerena zabalean, atzera Astizek, bolean sartuko da Altuzarra, atzera Zezeagak, ezker sartuko da Errioxarra. Oso pelota zaila ekarri du. Berriz ere Zezeagaren zat, atzera honek, bolea sartuko da Errioxarra. Ezkerrez Bergarakoa. Altuzarrak, atzera. Zezeagak. Partitu gogorra egiten ari dira. Altuzarrak, Zezeagak, atzera. Ezkerrez Altuzarra. Zabalera Astizek. Dejadatxo politia Lerenak. Eta tanto 17 eta 14. 17 eta 14. Lerenak du sakea. Eta partiduari oraingoz buelta ematea lortu dute. Aurretik nabarmen ibili ondoren, bera etorri zaizkigu. Lerena sakea egiten. 17 oso motz eta falta oso motz. 15 eta 17. Asko balio zuen horrek. Ezer gutxi eginda tantoa gorri gertatu baita. Astiz eta Zezeaga eserita, Errioxarrak zutik. Amabost eta 17. Hementxe burumakur Zezeaga, urrengoa Astiz, urrengoa Lerena, eta azkeneko ura, anatzean dagoena, Altuzarra Ezkaraikoa. 21 urte honek. Jende ezagunak pelota zaleen artean, egunero etortzen direnak, pilota zaleen lehialak eta zintzoak, bero alaoz etorri, busti ala lehor etorri. Hoietakoak hurbiltzen dira egunero Antigoko frontoira, eta gorria ditugu, Astiz eta Zezeaga sake egiten. Nafarra izango da bere pelota aukeratu eta sakera joango dira. Oraintxe, botegi, ezkerparita jo eta Altuzarra. Erantzun, zabalera Astizek, atzera Lerenak, ezkerrez Zezeagaren zat, pelota zaila, pelota gozo orain Lerenaren zat, boleaz ondo baino baita erantzuna ere. Astizek, atzera ezkerrez Altuzarrak, boleaz Zezeagak eskubian. Eta oso, tanto polita eskubian dejada salduak zeuden bere arerioak, eta Lerenak 18 eta 15 lortu du. Ez hori bakarrik, eta txaloak ere bai beretzat. Bueno, mira, pelotaren borobila. Une batez gorri egon da partida, eta 18 eta 15 joan zaigu une honetan. Sake ateratzen Lerena, Zezeagak erantzu, Altuzarrak atzera eta gozatuz, ezkerri sartuko da Josu, Gargia sartu, bikain erantzu, Altuzarra berriz ere atzera, asko jokatzen ari da, Altuzarra asko jokatzen ari da, aurten. Dejada berriz ere Lerena zabalean, ozta ekarri Astizek, atzera Lerenak, Zezeagarek ekarri, tanto izan diteke, txokoan utzi Lerenak, ozta ekarri
Astizek, txapagaian esku hemen zabalean. Astizek, ahatzera Altuzarrak, ezkerrez Josuk eraman gote du, bai, eraman egiten du. Ai, oso salto egin du, kasu honetan, bere burua Lerenak. Eta hala ere Altuzarra lortutako tantoa izan da. Hala ere, 19 eta 15 partida. Neke hondiko tanto izan da, baina ez dago hemen etenik frontoian. Berriz ere, Lerena ateratzeko prest. Laster kastera doa, patxa da osoz. Saketera, ezkerrez erantzungo dio Josuk, eta tanto. 20 eta 15. Oso zail jarri zaie gorriei, Astizi eta Zezeagari. Lerena, sake egiten. Ezker parita jo, eta ezkerrez Josuk. Oso txokoratanto izan diteke, ez eraman ala ere Lerenak, moztu egiten du Astizek, atzera Lerenak, Josuk indartzu, pelota bikaina ala ere Altuzarrarentzat, Altuzarrak gozatu, eskubira Josuk, atzera Lerenak, ederki Zezeagak, ezkerrez Altuzarrak, oso goitik eta aurten ikusi den behar bada pelotarik indartsuena Zezeagaren hori, moztu Astizek eta Zabalera joan zaio, iesean joan zaio, Lerenari 16 eta 20 partidua, 16 eta 20. Sake ateratzen Unai Astiz, 24 urte. Hortxe doa, gure aurrean. Sakeekin, ezkerrez hartuko da Altuzarra, Barri Zamarra, baina ekarri, Zabalera Astizek, Lerenak ezkerparetara, dejada polita Astizek, atzera Altuzarrak, asko jokatzen ari da, asko gustatzen ari zaigu Errioxarra. Zezeagak, atzera berriz ere, ez egiten duen. Eta eraman hori ere, ez txapapera, ez da ailegatu. 17 eta 20. Ailegatzen zela pentsatzen genuen, baina ez dara ailegatu eta txapapean geratuta pelota hori. Sakea gorri beraz. Gorri, 3 tanto eurin arteko aldea. Zabalera oso motza eta ez da zer izan da. Epaileak ontzat eman du, gu baino gertuago dago eta ontzat eman dezagun guk ere. Altuzarra Zabaletik, atzera Zezeagarentzat, Zezeaga ezkerrez, Altuzarrak atzera berriz ere, Zezeaga, nekatu samarra, ezati dagoen Zezeaga, Altuzarra, Astiz, atzera, Altuzarrarentzat, lasai, eramateko, Zezeagak, ondo, gozatuz. Astiz ezkerretik. Atzera, Altuzarra erantzuten, eskubiz. Astizek, Altuzarrak eramango du. Zabalera, Astizek. Oso bilduan, Lerenak, Astizek eta tanto. 18 eta 20. Bueno, berotzen ari da partidua. Horixe behar genuen, horixe behar du pelota zaleak, frontoien dagoenak eta baita streaming ere ikusten duenak. Unai Astiz sakea egiteko prest. Atzean, gure inguruan. Lasterkasi, bote eta ezkerparita jo, ezkerrez Altuzarrak. Pelota bikaina Zezeagantza, atzera, bikaina. Saskibaloian bezala eraman, mutila handia danez. Altuzarrak berriz ere bai eta Zezeagarentzat, atzera Zezeagak. Ea zer egiten duen Zabaleko pelota hortan. Ez dira pelota onak izaten hemen antiguko pelotalekuan. Oso ederki moztu Astizek, antxe utzi eta Altuzarra gainean zuen, baina
baina alperrek izan da, irudia, Altuzarrak jipoi handia hartu du tanto honetan, eta izardia lehortu inberko dute berriz ere. Ez zitzaion asko falta, baina indarrik gabe goxo utzitako pelota zan, eta era hortan emeretzigaren tantoa lortu dute. Haupa motilak, hau labe goria bezala dagota. Itxoiteko, esaten diote, frontuia erabat garbitu arte, eta unei hasi sakea egite. Hortxe. Ezker parita jo eta Altuzarra ezkerrez. Ezkerrez, unai. Biparetak lehenak, entregatu moztu lehenak, tanto izango da, bai, tantoa da, eta 21 eta 19. Hortxe eskuen eugi dituzte, baina alperri da, 21 eta 19. Errioxarrak eurin artean izketan, solasean, eta pelota aldatu, bai, ez dakit zer ingo duten. Bai, pelota aldatu egin dute, eta eurek aukeratutakoa dago oraintxe bertan frontoia. Azkeneko sakia izango da lehenen nabiltzat, Zezeagak larri xamarrekarri, lehenak ezer dejada uzten du, gauza bera egiten du unaik, eta Zezeagak osta ekarri goleaz. Atzera Altuzarrak, Zezeagak erantzun, Zabalera lehenak, eta lehenak bikaina, oso tanto bikaina Zabalea, eta 22 eta 19 bukatu da gaurko partida hau. Partida gogorra, eta jendea haserre da, Zezeaga haserre samar ikusten dugu, eta Errioxarrak alderantziz, konforme eta alai. Azken ohar bat, 22 eta 19 partidu bukatu dirako gogoan izan,